Zerk eraman hauen erabaki hau hartzea, egia esan, bi buelta ez dizkiot eman, bakarra izan da. Gaur egun hirigintza arloan iten dut lana, eta ikusten hasi naiz, nire eguneroko bizitzan konturatzen izan arazo askok jendien bizitzak mugatzen ditula. Kaleko koxka bakoitza edo puntu ilun bat, adibidez, bildurrez dijoan pertsona batentzat, batez ere genero ikuspegia sartu erdana, behin eta berriz, emakumea gehalako zaintzen deunak gehien bat, eta jasaten deunak, zailtasunei jasaten ditugunak. Kontura du nintzen begirada hori beharrezkoa dela, ez da olako oso txertatuta. Eta bueno, buelta gehiago eman gabe, garbi ikusi nun hemen egon behar nula, gaztia eta emakumea, bertigo pixkatekin aurrea. Etxe bizitzan gaiai helduta, gaztientzat eta adinguzitako jendientzat arazo potoloa bihurtu da, gure bizitzak mugatzen dituna, espekulazioako kontua bilakatu da, eta iruditzen zait garrantzitsua dela gai horrei heltzia, bakoitzak aukeratu ahal izateko nola, zeinekin eta nun bizi nahi dun, eta hori eskubide bat dalako eta izan berdulako hori bermatzen jarraitu berdulako. Nik uste dut gaztian artean desesperantza eta aserria igertzen dut. Nire hola egon naiz, baina iruditzen zait gehala gure kasuan talde polita da hola, eta inguruan ere igertzen nahi naiz, aideala gauza txikiak pixkanak aldatzen. Eta gauza txiki bakoitzakin erekitzen goazela herri bizigarrio eta atseginago bat, eta esperantza sortuko deula.